Etxelagun proiektua Euskal Herriko Unibertsitateko Arkitektura Saileko Kabiar ikerketa taldeak burututako proiektu bat da. Etxelagun, Gipuzkoako Hariak bakardadearen aurkako estrategiaren markoa edo du, eta lankidentzan burutu da Adin Berri Fundazioarekin. Eta bertan, bakardadearen gaia alor desberdinetatik jorratzeko beharra ikusten da, eta Etxelagun proiektuak etxe bizitzaren diseinuetik edo landu nahi du gai hori. Orduan, bere proposamena da, Gipuzkoako etxeak edo nolakoak diren aztertu ditugu, eta bakardadearen sentsazioa, nahi ez den bakardadearen sentsazioarekin zer erlazio duen ikusi dugu. Eta emaitza moduan, diseinu gida bat proposatu dugu, bai etxe berriak diseinatzen direnean, edo zaharrak berritzen direnean, ze kontzeptu edo ze diseinu kontutan eduki beharko lirateken, etxe horietan gure bizitza guztia pasa ahal izatea, eta bakardade egoera batean daudenen situazioa arintzeko ze estrategia behar diren kontutan edukitzen dira. Eta helburu nagusia, ikerketa taldearen helburuekin bat datorrena da, pertsonen bizi kalitatea hobetzea. Ohore handia, oso pozik hartu dugun sari bada, balioan jartzen duelako egindako lana, baina bestetik ere garrantzia dauka gai hau, bakardadeen kontu hau, elkargotik ere balioan jarri dela, eta proiekzio aldetik elkargoak guk egindako lan hori zabaltzen lagun dezakeela.